galdetu ingo deta ber asteragoa zen edo ez. Asteragoaz, bai, probatzen ari gara mikro. Ondo. Orduan igual ingo dut berriz sarrera, bale? Osa, ez neonor, etxeate konturatu, bueno, igual baten bat, pero eze ondo, Ez que ez dago ezer da, ate bat, Eta orduan sartu naiz, orduan ingo dut orain, baina ateako naiz, super espetakular, ulertzen, porque gelditu da pixkat, esnekin noizatea behar nun. Orduan orain ingo dut, ei, kaixo, eta ja esatezu, ui, eta ez zuen hola, ui, ze sorpresa, bale? Ingo dut, orduan ninago hemen, ez que ez dago ezer, ulertzen. Ez da dago aldagela, ez dago ezer, sartu naiz paretan, ulertzen. Bueno. Kaixo egunon! Hola bai, zer moduz! Bueno, ongi etorriak, book trailer lehiaketa honetara, hau da, bueno, 14. edizioa, azkar esaten da, baina hau da book trailer, jarriko naiz pixkat, ondo ikusten hau zuela hemen, dagolako kainoi bat, orduan ni hemen jartzen da naiz, ondo, nik disimulatu dezaket, baina molestatu iteu, bai, orduan, hola, ondo nago? Orduan pensatut, hola geldituko naiz, bale? Norbaitek esaten badu ez, zentratu, porque nik dakat ez dakizu, pixkat, zentratuko naiz, bai. Bueno, ondo, orduan, hemetxe gaude, hori book trailer lehiaketa, 14. edizioa, zeren book trailer bezala, izan 2012-2013 ikasturtean, baina ez dan hor jaio, hau dator, 2000 bat kurtsoa, zuetako batzuk etzinaten jaio oraindik ulertzen. Asko igual, ez? Claro, asko. Zenbat, hemen zaudeten zenbat, jaio zeate 2000 bat urtea baino berandugo. Denak, esango nuke. Denak, zueke bai, no me diga. Ez? Zueke bai, zure bai, hombre, ez da pentsatu lehenago. Bueno, zuek jaio baina asko zelenago, ze ari gara prehistoria, beraientzako prehistoria, ulertzen, porque ez da bere historia, oza, orduan da prehistoria, hasi zan liburu gazte saria. Etzala orduan book trailer, porque orduan etzan hain. Baina, 25. urte hurrena betetzen du, egitasmo honek. Orduan, txika, zingo de, pues ezin dugu ez zer egin, txalo gero bat, ez, Galtzagorri elkarteari, alundiari. Bueno, orduan, nolabait, bueno, itxaron, eske, badago jendea, ez dagona hemen, eske, klaro, eske, streaming, dago jendea, ez dakitela, bueno, nahi bat zueatzera eta egin hola eskoakin sentitzeko beraiek, igual zuen ikastetxetan daude, igual norbait bere etxean, pues egin como, kaixo, eskerrik asko, sentitzeko, Orduan, ez dakigu zenbat kasu egingo dizu egun, saioaren zehar ulertzen, porque astu egiten zaigu. Hau da, esaten da, kamera grabatzen ari da, eta zu, astu itezara. Baina, badakigu hortzaudetela, mila esker berriro ere. Karo, 2000 urtean hor egongo ziren streaming bidez? Ez, porque prehistoria, esan dugu zala. Bueno, orduan, jazta. Lehiaketaren nondik norakoak, jakingo dituzue, porque parte hartu duzue, baino, ez dago gaizki, gogoraraztea, eta igual gaina, beretxean dago norri, esplikatu ingo izkizuet, bale, orduan. Galtzagorri elkarteak eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, gaztei zuzendutako liburu gaztea egitasmoa da hau. Helburu nagusiak bi dira. Bat da, irakurzaletasuna sustatzea, zemuz horrekin, nola goaz? Sustatu zaizue irakurzaletasuna. Baiez esaten dute, orduan lehenengo helburua beteta oso ondo. Eta euskarazko gazte literatura zabaltzea eta ezagutaraztea. Zabaldu da eta ezagutu dezue? Pila helburuak beteta! Bale. Bueno, orduan esan dugu, 14. edizioa da, oso ondo, Bueno, eta segertatzen da, Galtzagorrik liburu batzuk proposatzen ditula, ez? Eta, tarte desberdinentzat. Orduan, bat aukeratu behar da, irakurri, komeni da, ulertzen.
ez jarri, ez nola da, ia ere, baina oitutzegea, kolonialismoa ditze zaio ni, ia oitutzezea, pero bueno, baina ez jarri liburuaren izenburua, emateko laburpena, porque hori da trampa, ulertzen, hori ez da egiten. Bueno, orduan, aukeratu irakurri, eta gero liburu horren book trailerra egin behar da. Zer da book trailer? A ber, iten badezu pixkat, book. Trailer. Ulertzen, pues, como mesilla de noche, bueno, ez dakit berdina da, baina book trailer, iten dezu, eta orduan, zer egin behar da? Bideosinopsi laburpen tentagarri bat. Hau da, zartu behar zaizu, izugarrizko gogua, piztu behar dizu, liburua irakurtzeko. Orduan, bueno, jazta? Dago norbait, bueno, takigu zergatik, ez zan, porque ez den duen ulertzen zer gertatzen zan, zerbait importantea izango da, ulertzen. Hau jakin dezazuen, zuek jende asko dagoenean, telefono bat hartu behar bezue, izatea zerbait superimportante, bale? Porque bestela, gelditzen da arra, baina, suposatuko diogu oso importantea dela. Bueno, venga, jazta, kaso egan. Horda, parte hartzeko bi modu daude, bale? Bata da, ikastetxeen kategorian, zuek ikastetxera zoazte, Gau, DBH lau arte, ez kestakazue aukerarik, ulertzen, joan behar dezue. Zuek ja hor, zeate, nola izango genuke, publiko sekuestrau, eta ja hor zaudetela, pues daukazue aukera zerbait divertigarria egiteko, aprobetxatu, ulertzen. Orduan, ikastetxean zaudetela, hau ere irakaslei esker, izango dutela irakasle batzuk, guazen parte hartzera. Orduan, eskerrak ere irakaslei, egitasmo ontara, txalo bero, txalo. Zeren ulertzen dut, ez dala oso oikoa, DBH bi, 3, 4 bateko norbait jutea, eta bua, nahi dugu egin book trailer lehiaketa part. Ez, porque igual ez dutelako ezagutzen, porque ezagutuko balute, orduan ulertzen dugu irakasleen bitartez egiten dutela, orduan oso ondo, hori da modu bat parte hartzeko, ikastetxean zaude eta esan dizu irakasleak parte hartuko dugu, oso ondo. Baina badago beste modu badala, norbanakoen kategorian dela, zuri, gogoan mandizulako. Hau ere egin daiteke, Orduan, bueno, pues hau ere egiten dute. Bueno, oso ondo, ikastetxetik kanpo. Orduan, sariak 5 sari daude, hau pixkat ordenatuko dugu, porque gero hasiko gara, eta igual liatu itezeate, bueno, ni, liatuko naiz ni, ez da, paimaia publikoa, poko, orduan, publikoaren saria dago. Zer esan nahi du, jarri diala book trailerrak webgunean, eta publikoak bozkatu egin du. Orduan, bozkatu du ikastetxeen arteko book trailerren, zein iruditu zaien, gehien gustatu zaiena, eta norbanakoen artean ere. Boto bana, bozka bana. Gero dago epaimai bat. Beti dago epaimai bat. Ulertzen, sekreto. No, sekreto ez da izango, baina ez dirala hemen, hemen dauden guztiak behintzat, ez dira. Hauek beste batzuk dira, gero aurkeztuko ditugunak. Eta dago, DBH bat bi, kategorian ikastetxentzako, DBH 3, 4 kategorian ikastetxentzako, eta norbanakoak ere, epaimaiak ere, bozkatu du. Bueno, aukeratu du. Bueno, jazta. Streaming, igual, behidatu webgunean agertzen da hau superargi, bale? Ez bada oso ondo lertu. Eta, esan bezala, badauzkago hemen lagun batzuk, etorri dira gurekin egun hau ospatzera, ospakizun egun bada. Orduan, ordezkariak ditugu, alde batetik Nerea Isasi Bedaio, dala Gipuzkoako Foro Aldundiko emakumen eta gizonen berdintasunerako organo zuzendaria, ez? Zu zara, bai. Osa, feminismoko departamentuan, bale? Pues txalo ero bat, hor, aldundia. Mil esker, Nerea etortzeagatik eta gonbidapen hau onartzeagatik. Gero badaukagu hemen, nola ez, Juan Cruz Igerabide jauna. Plazer bat, berriro ere, eta bera da Galtzagorri elkartzeko zuzendaritza batzordeko kidea. Bera ja da batzorde bat, igual, esan daiteke, ez? Euskal Herrian, hombre, Juan Cruz, zuk bakarrik ja, orduan, txalo bera bat eta mila esker, etortzeagatik.
beste lagun batzuk ere gonbidatu ditugu, porque kasketan beste gauza gertatzen dira, orduan daukagu Alaia Martín, bueno, idazlea bertsolaria, bueno, beste, txalo bat, ez? Qué ilusión, Osa, que gero, joan zaitezkete etxera, eta esan, egon gara, areto berdinean, osa, Nerea, Juan Cruz, Alaia, zuek ere superimportanteak, Ulertzen, pero igual como fama, gazteen artean, igual gehiago daka Alaiak, baina, hau da, gertatzeian gauzak, ulertzen, orduan. Esan, Alaia Martinek egin, bale? Gero, Udane Antza, hementxe daukagu ere, ilustratzailea, diseratzailea, beste txalo handi bat. Mila esker, ilustratzaileekin, haure aldarrikatu behar da, porque zuek gero ikustituzue ilustrazioak eta ezagutze dituzue, baina nola beti idazleari orduan esan ere, ilustratzaile batekin, bale? Osa, naiz eta igual zuek aurretik, pues ez esan, Udane, gertatzen da, bale? Baina, hor daude, gero ikusiko dituzue, bueno, oso ondo. Eta Unai Pascual, editorea, hori ere txalo handi bat, ilustratzaileena, baldin badago aldarrekepenak iteko, editorenan iteko, inorrek ez dakiz zeite zuen, ulertzen, kenduta hola liburu munduan, editorea, zeiteu, ez? Orduan, baina oso importanteak dira, orduan, nuain murgildu zeatela guzti honetan, kontutan hartu, dagoela jende oso importantea, holako, jende importantea, baina gauza oso importanteak egiten, holako liburu bat ateatzeko, Hau ez dala, ni jarri idatzi jarke, ez, bueno, jazta, ondo, ez? Ordu, bueno, eskerrak guzti, bueno, izaskun eskerrak eman dezkego, Galtzagorritik. Bueno, Galtzagorritik hemen dago, txalo bero bat Galtzagorri! Bueno, eta Santelmo Museo, Santelmo Museoari, txalo bero bat Santelmo Museoari! Espazioagatik eta gauza guztiagatik, bueno, eta eskerrak zuei etortzeagatik! Eta streaming! Eta eskerrak munduari! Bueno, jazta, bale, eskerrak, norbait ez baldin bada eskertua sentitu, pues gero esan eta egingo diogu eskerrak eman, bale, eskaztezea, eta klaro, denoi, eskerrak... Eskerrak nahi! Ikusten, es importante... Bueno, guatzen ja, 2025-2026 garren edizioarekin. Edizioa arrakastatxua izan da oso. Gipuzkoan, porque, daude, Gipuzkoa atzo Bizkaian egin zuten, ulertzen, gaur Gipuzkoan, eta 176 book trailer aurkeztu dira. Hau da, hola, como... 176. Eta, karo, ez dia banaka egiten batzuk igual, norbanakoak igual baten batek egingo du banaka, baina ez beti binaka edo. Orduan, guztira, ikastetxetan, 1,700 ikasle. Zuek bakizu ezen badan hori? Hasi ulertzen? Hasi kontatzen, 1,700, ez tezue bukatuko, pentsa jende guzti horrek, orduan. Eta, epaimaiak, 3 sari nagusi hautatu ditu ikastetxe kategorian. Ulertzen, orain dago epaimaia ikastetxe. DBH bat bi, DBH 3 lau, eta gero ja norbanako. Bueno, hautan esplikatu. Bueno, publikoaren saria bozka bidez erabaki da, haure esan dizuet, orduan ikastetxe eta norbanako kategorian bozka bana emateko, aukera daukate. Bakizu ezen bat bozka? Flipatu ingo zuen. 1,050 bozka, jaso dira, esan nahi du, 1,050 pertsona egon dira dago, haber zein duten aurten book trailer lehiaketa horretan. 1,050, daude programa batzuk audientzia gutxiagokin, ulertzen, 1,050 da pasada. Eta horietatik 822 bozka Gipuzkoatik. Bueno, hauek dira datuak. Bueno, liburu proposamenak, bai? Ze irakurriko zen, bueno, igual badakizute, baina esan inberko deu. DBH bat kategorian, aukeratu dira Limbo Planeta. Eskerrik asko ere mailan dagoen ari, teknikoki aurrera konpontzen.
ya está! Pues daukazue Limbo, komikia, daukagu Anastasini zirkua, daukagu Puff, eta Mo, Mo, behi euskaldun baten memoriak. Idazleak eta, aipatzu ditzazket, porque badagazkat. Osa, orduan Limbo Baleta da, Dijabu konpainiak egindako antzerki bat, eta gero Paula Estebezek egindu ulertzen komikia. Oso polita. Antzerkia eta Elkar argitaletxeak. Anastasini zirkoa, Mirena Murizak idatzitakoa, ilustratzailea Malen Amenabar, bihar ere zoragarri, eta argitaletxea denon artean. Historioa da brutala, da oso interesgarria, zirko bat, gerra zibila, irakurtzekoa. Gero, DBH Irulau, puf, Alaia Martin eta Udanean hemen daude, pues esango deu, jazta, gero ikusiko dezu, eta 1555 argitaletxeak. Eta Mo, behi euskaldun baten memoriak, hau berez liburu hau da komiki bat ere, egindula Juan Suárez eta Pello Varelak, baina itzulita dago orain euskarara, hau irakurri historia, porque cuando menos está curioso, porque euskaraz da jatorria, gero komikia gaztelera, eta itzultzaileak, Asungarikano eta Bernardo Atxaga. Bueno, ya está, pues otro, Elkar, argitaletxea. Bueno, bai, ¿cómo que? Bueno, pues datu hau gaizki neukan, vale, o sea, Pamiela da, hombre, a ver, edo zer gauza zuzentzeko dago, altxa eskua eta esan, por supuesto. Hombre, ingo de, oso ondo, mira, eskerura ipazkoa! Ez, baino eskerrik asko, hombre, pues balimadat da, ulertzen. Orduan jazta, pues argitaletxeak esan dugu gaina importantea dela. Bueno, oso ondo, a ver. Eta, liburu hauek zian proposamenak, baina urtero bezala badago ezinbestekoen zerrenda bat, liburuak ez egon orain irakurri gabe, ezke galtzagorrik bakarrik lauak plantatu ditu, eta ni nahi nun bez, irakurri gale. Hau da, proposamen bat, baina irakurri dezakezue, nahi dezutena. Kriterio pixka batekin, baina hau da hain subjetiboak, nik ez dizuet esango. Zer, ulertzen, orduan badago ezinbestekoen zerrenda. Zer da hoi? Ezinbeste irakurri behar dira. Galdetu irakasle, zenbat irakurri dituzu izenbesteko zerrendatik? Eta igual horrek ere egiten du irakasleak esango du. Pues, eta irakurtzea, ulertzen, porque ezinbestekoen zerrenda da. Bueno, bale, jazta, oso ondo. Orduan, hasiko gara sari banaketarekin, bale? Publikoaren saria. Hau zer da, jendeak bere etxetik bozkatu duen, sari hau. Bozka bidez aukeratu da, esan dugu, ikastetxetan norbanakoen kategorian boto bana emateko aukerarekin, esan dugu, aurten ere Bizkaia eta Gipuzkoan sari bana banatuko da, eskerrak, ulertzen, porque Bizkaiak irabazten dut, hemen gelditzen gain saria banatu gabe, orduan eskerrak egiten dezutela, bientzako, nahi oso ondo iruditzen zait. Bale? Eta ikastetxen kategorien boto gehien dituzten taldeen artean, sari bat. Eta, bueno, jazta, sari bat Bizkaia, beste bat Gipuzkoa. Aurtengo sarituak! Ya está, baina ertezan, como zuek alagoa lasaitzeko eta baina al nervio. Bueno, 109 botorekin asko da, ulertzen, asko da. Batzuk, a ver, asmatzen dute, porque batzuk ja ikusten ditut, como, irabazlea, no? Saria goes to... Usturre taldea! Usturpe taldea! Usturpe ikastolako taldeak... Ez zaude? Ez zaude hemen? Bale! Ulertzen, porque bestela... Alaia Martinek eta Udanean, makazkepen daude, ulertzen, ezke da dena. Bueno, sortutako Puff liburuari buruzko book trailerra egin dugu. Igual bideoa ikusi dezakegu, ez da? Bai, pues maja. Que emociones. Ezke da irunkigarria. Zer pentsatu nuen ikusi nuen lehen kategoriaz? Noiz hasi nintzen ispiluari iritzia eskatzen? Noiz hasi zen gerra hura?
Nola jakin, sabeleko kilimak tximeletenak ala erleenak ziren, zergatik ez duenaren zapata sentitu. Antzeztutako zorionaren zineman nola gaudegu? Nola erantzun fokoak? Nola makillaje denak kendu? Laguntza eskatzen dakigu, ala egoa dugu sostengu. Arrainak musuman nahi badu, nola adierazten du? Noiz Pride irakuliko dut ongi? Bueno, pues claro, honek sari badauka, bueno, liburuare, bueno, ikusi duzu hemen dago idazleak, eske, ja ulertzen dut, eske hor, daude hola, ez da sinesten, ja, normal. Bueno, orduan, saria udan antza ilustratzaileak emango die, zuk aukeratu noiz igo egia esan, porque nola beraiek, bueno, pues nahi badezu igo, eta gelditzea hemen tarte bat, gero beraiek igoko dialako, ni nahi etena da jende guztia eros egotea, horregatik esatizut, orduan, daukazu aldapa o eskalera, oza, eske dena dago, oza, hau pa, Santelmo, orduan nahi badezu igual, hemen, gelditu, nik, bai, bueno, oza, zuk erabaki, nik oain deitzeitu du estiak etortzeia, eta orduan ja, bale, ez, orduan hor usten dugu, eta, vale, a ver, igo daitezela sarituak, Amaia, Lucia, Maialen, Maria Jose, zuek ere nahi dezun lekutik, txalo, igo, igual jarri hor erdian, jarri igual hor erdian, porque hartu behar dezue erdigunea ulertzen. Badakit molestatuko izuela fokoak, pero txika, momentua da, prestatu ja fokoentzako. Porque hemendik igual, eta, ja, eta orduan. Bueno, Saria, zuk banatu bitartean, bala, hau igual ez dago, zuk banatu, bai, nik uste daudela, eta sobrean zer dagoen. Escape room, Ke? Escape room baterako pasea, 4-5 lagunentzat, eta gero, €1 bonu bat, gastatzeko, disko eta liburuetan, gertzen? Erdakazue, ez utzi aldeiten, porque jundaiteke, zuek lau zeate, beste bat jundaiteke escape room batetara, gero Saria, bueno, oso no, eta orduan itxoin, porque zerbait kontatu nahi diguzue. Mikro ere badakazue. Ziunkituta zauden, ilusioa indizu, asko edo, bueno, zerbait ezan, oso ondo gelditzen da, eskerrak ematean. Norbait eskertu nahi diozu zerbait? Bueno, eskerrak emate jo gure handeren joai, nire aiz, proiektu hau beak aurkeztu zigun, eta asko eskertze dugu. Nere, aske daukazu, Bale, zuetako beste norbait zerbait esan nahi du, ez ordezkari bezala, sartu, puf, Bueno, eta, bale, igual, daukagu kontuz, hau ere oso, puf, hor gauza askortu dira, tendentzia hau, batez ere emakumeena, alboetara juteko, igual, mosten hasi beharko dugu, Orduan, zentro hartu mesedez, aldundiko, eta, udan, eta zure bai, Orduan, bai, zerbait esan nahi diezu gaztetxo hauei? Bueno, ondo gelditzen denez, nik ere eskerrak emango dut puf aukeratzeagatik, aukera guzti horietatik, eta zorionak, oso lan txukuna intzutelako. Eta irakurtzen jarraitu eta sortzen, ilusio berezia indit, irudiak jarrita gero, beste irudi batzukin ikustia galdera horiek, jarraitzeko. Zondo, bueno, txalo handi bat. Eta gero ere esken hasten dalako irakurzaletasuna, ez galderak nola aukeratu, bueno, ez que se galde, bueno, en fin, ez que se liburu. Galderak nola aukeratu, baina gero interpretazio maila ere, Tela, Hemen dakazue, dago grado doble, ez dago? Literatura antzer, zinema, Bueno, txalo bero bat eta aukeratu, nondik atera nahi dezuen, eskalera txoak, oso ondo. Bueno, ai ama,
orduan, aurrera goaz, otzondo, hau dena indeu. Argazkia, bueno, a ber, eta zeinek ate behar duan, atera dezu. Bale, a ber, hemendik urrengoak igotzen direnean. Hitzak esan da gero, eta hoi dena, inbehar da argazki bat hemen dagoen jendearekin, bale? Orduan, igual nahi astuite zait, ikusti zuen bezala, egiten dute, porque hemen dago jende ulertzen oso eraginkorra. Baino, zuek esan, argazkia, eta egiten dugu argazkia. Bueno, bale. Orduan, jazta. Orduan, publikoaren saria norbanakoen kategorian. Hau da, bere txian zegoen eta esan du. Liburu bat irakurriko dut eta book trailer bat egingo dut. Hau da, kategoria. Eta publikoak ikusi ditu eta esan du, gehien gustatu zaidana, hau da, orduan, bozkatu du. 32 lan aurkeztu dira aurten. Eta 1.052 botorekin, irabazlea, Tolosatik dator. Zabadakin ordan. Bueno, bade, zaria goes to Amet San Pedro Lopetegi. Txalo bero bat. Ordabil, bueno, ikusiko dugu bideoa da Robert Louis Stevenson ulertzen, porque ezinbestekoen zerrendatik aukeratu du. Idatzi zuen Robert Louis Stevenson, berak ez du irakurri bere bertsioa, irakurri du Azungariekan okitzulitakoa, eta da Altxor Uhartea. Bueno, bideoa ikusiko dugu, ez da? Bai. Jim Hawkins naiz. Ingalaterran bizi den 13 urteko mutiko gaztea. Admiral Benbow ostatuan egiten dute lan nire gurasoek, eta hantxe pasatzen dituen nik orduak laguntzen. Bazen pirata mozkor bat, dene kapiten deintze ziena, eta kutxa misteriotxo bat zuena. Behin gehiagizkorruna edan, eta itxu batek emandako marka beltza jaso ondoren, tentsioagatik hil zen. Eta nik bere kutxa misteriotxo iriki, eta mapa zahar bat aurkitu nuen. Barkatu, eske nik esan dut Asun Garikano eta hor Maria Garikano agertu da itzultzaile bezala. Etzea, hor argiago, hor ez duzu harretan jarri, Zu editorea zea, baina Asun eta Maria, bueno, ez dakit informatu, ez? Asun da, ez dakigu, bueno, pues, zergatik guztia, ez ustezu, hau, misterio bat. Mapa aurkitu dugun bezala uhartera juteko altxorraren bila, hemen dakazue enigma bat. Maite edo Asun, bale? Uste izuet ja, beste historio bat zuek egiteko urrengo batean. Bueno, amets, esango zenun, justo orain zan, zegoela dena hemen goien, ze polita, ze landuta, orduan, bideo ikusita gero, saria, Juan Cruz Igarabidek, banatuko du, Galtzagorriko zuzendaritza batzordeko kidea, esan dugula bera ere bakarria batzorde badala, zuk irakurriko zenitun bere liburu pila eta pila oso gaztia da. Orduan gaina gertu dazka, porque, berak emango dizu, nahi dezuna, igotzen dugu amets eta gero zuzatoz, bai, igotzen dugu amets, bale. Orduan, amets igo da bila, zatxalo handi bat! Nahi dezuna! Claro, pues hor gertuago. Ai, ametze! Altxorraren bila juntzara, ez da?
Claro, hombre, eske aventura bada, arriskua dago, ondo, taltxorra, aparte, aurkitu duzu beste zerbait taltxor bezala, ezta? Bai, eso que bai, maravilla. Bueno, ze polita egin duen, ze landua, estras, bai? Oso, no? Eta okurritu zitzaizun, bueno, itxoin zaria igual nahi dago ezu. Jose Cruz, igo. Txalo bero bat. Hori da, oso ondo. Ema jozu, zuek ere, bez, hauek? Kontuz besoakin, bai. Bale, eta, a ber, zerbait kontatu nahi diguzu? Bai. Eskerrik asko irakasle proposatzeagatik apuntatzeko. Eske, hezkuntza, txalo bero bat gure irakasle, ez da? Zaino behar ditu. Eta, ondo pasa dezu, baja, doble. Estereo deize zaio honi, hau eta hau. Ondo pasa dezu den egiten? Bai. Bueno, nabaritu da. Ez da, kartulina asko dituzu, Bai, inber. Inbear, claro. Vamos ondo, gero txukun. Bai. No, zesan behar diogu, Emozionantea da, hau. Zori. Nik eta behin zorionak, ganbarare oso politia zen, Eta Galtzagorriren izenean denoi eskertzen dizuegu parte hartzegatik, hau posible egiteagatik, eta oso arro eta pozik gaude, denokin, mila esker, eta jarraitu. Jarraitu, claro, porque urte gehiago gelditzen zaizkizu. Pasa, a ber, hemen, ikuste badituzue pixkat, hola, ulertzen, ezke dago hor, nola da, foko bai, baina, uartea, taltxorra, eta nola hitz zaio, itxasargi eskerrik asko, ulertzen ezke batzutan, itxasargi bat daukazu hor, orduan hori jarraituta iritsiko zara uartera. Baina zuek ulertzeko zergatik gauden hemen, Mateo, ezke, eta, zure bai. Bale, argazkiak ja dena, jazta, ez da gehiago. Bueno, pues beste txalo, ezke... Bueno, oso ondo, aurrera goaz, orain da, epaimaiaren saria. Badakizu, daudela, bi multzo deituko ditugunak, bata da DBH bat bi, nik ustean daudela, ez dakit distingit adinagatik, itxuragatik ez dakit gaina izen ezateko, eta besteak dira DBH 3-4. Bueno, saria ja aipatuko dezen, gero, astu ingo zait, porque, claro, ametxena ere ez deteza, baina escape room, 4-5 lagunentzako, aurkitu behar dituzuen 4-5, eta 100 euro zian bai, 100 euro gastatzeko liburu eta diskotan. Flipa. Bueno, guain, epaimaiaren saria ikastetxentzako DBH bat bi eta DBH 3-4, saria hemen da, abentura txango bat, eta 250 euroko bonua, disko eta liburutan gastatzeko. Ostras, aventura txangoa. Bueno, guazen ikustea finalistak. DBH bat bi multzoko sari nagusirako zailkatu diren taldeak. Eta dira, ekipoak, deitzen da hola, que graciosos, talde bada, eta izena bezala esaten dute, jarriko dugu ekipoak. Diala Anoeta herri ikastolatik datoz. No me digas, ez ez? Bueno, pues hemen orduan daukagu... Epikoak! Bueno, txalo bero bat, transkripzioa egin duen pertsonari. Porque, berari esker eukidegu momentu hau kontatzeko ja daukaguna ekipo epiko, eta esan du ekipo, claro, gera, izen absurdo txamarra zan, nik ez nun horrela esan nahi, porque ez diozu esango, txeka, zeizen jarri diozue ekipo, ezketzan epik, dislexia, tonto batek, pues hau utzi digu.
Oso ondo, orduan berriro egingo dut, dale. Finalistak, epikoak, Anoeta Herrikasto, bai, ez, klaro, nik ikusi dut hori irakasea, como... Y digo, ya está, oin dena gaizkinik zinberdet, bale. Eta Ezekiel liburuaren book trailerra egin digute. Gero dago, Malkoak taldea, bai, hori bai, dira Aita Larramendi ikastolatik eta Ikusezin liburuaren book trailerra egin dutenak, oso no? Eta gero daukagu Orbela taldea, bai, dara Aita Larramendi ikastolatik, eta Ikustezin liburuaren book trailerra. Bideoak ikusiko ditugu, momentu epiko hau eta gero. Nork ez du noizbait Ikusezin bihurtu nahi izan. Ez zen bat batean gertatu. Baina egunak pasa ahala, pixkanaka Ikusezin bihurtu nintzen. Ikusezin, inor konturatu gabe. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Nork ez du noizbait pentsatu Ikusezin izatari utzi nahi liokela? Eta orain, esaidazu, nor da hemen koldarra?
Bueno, ze irubok trailer, Osea, que tensión, Osea, lortzen dute, porque hori da lortu behar dutena, eta da, Wow, osea, emozio, gogorra, nahi esan mugitzen zirela gauzak trailerrak ikustean, da hori, osea, hori lortu dezue. Bueno, gero, Anoeta, ezagutzen, osea, eske nik Anoetakin erlazio, berezi badaukat, orduan emozionatu naiz ere ikustea zuen ikastetxea, digo, osea, hemendik gutxien igual ikusiko gara, bueno, hau da, gure arteko tontakeri bat, ulertzen. Bueno, orduan, jazta ikusi ditugu, eta orain ja, bueno, ba, DBH bat bimultzuan, sari nagusia, goes to, Aita Larramendi ikastolako, Orbela taldearentzat! Osa, ez dakite, ai! Bueno, ala ere, finalistak, osea, asko jaso dira, hemen 3 finalista daude, denak zarete sarituak ulertzen, baina, bueno, epaimaiak, orain, esplikatu dugu, zergatik epaimaiak pentsatu du, hau saritzea, bai? Baina, bueno, finalea iristea ere, ja, saria handia da. Bueno, esango izuet, nahi dezue entzun hemendik igual, bai, jun igotzen, a ver. Aizea, Zafae, Miren, Elaia, Tamalen, etorri honea. Ai, klaro, grabatu, bai, hau egin dezakegu, txalotzen edo, Ze, emozio, Zeratzen duten ez, bueno, claro, iru zineten, pues espero, ez baino, entzun ekiten, ez nik uste nuen, zango izuet epaimaiak zer esan duen, bai, zuek jakiteko, eta irakaslea, eta bueno, dagonak. Epaimaiaren iritziz, laburra eta iradokitzailea da, liburuaren nondik norakoak ongi adierazten ditu gehiegi sakondu gabe, gidoia ondo landuta dago eta trailerra ondo borobildu dute. Aukeratutako planoak, muntaia, ritmoa, soinu, banda eta tekstuak zainduak daudela antzematen da. Iradokitzailea da zalantzarik gabe. Eta irakurtzeko gogoa pizten du. Hori da azken finean trailer baten helburua. Laburra den arren, behar adina informazioa ematen digu eta gehiago jakiteko gogoarekin uzten gaitu. Hau da, hemen egon zaitezkete edo Canesen oraintxe bertan ulertzen. Porque dena daka, pelikula baten dena. Orduan, bueno, hau dena esan du, bueno, orain, saria, unai zu ganatuko duzu saria, orduan, denon artean argitaletxeko editorea, esatezu, ostra, editore bat ezagutu dut, ulertzen, hau importantea da, hau, nik laguntza izun nahi bazu dia lau hauek, bai, ez DBH bat bi, ikastetxen kategoria, todo, zizke jarri dute super ondo galtzagarrikoak, ulertzen. Osa, ez da, orduan, bale, eman, beraiei, itxoini mikro hartuko dut, hemen egin dezakezue, pues, hambre, Larramendi ikastolako nola zaudete batzu gola, como, Bueno, saria, badakizue, txango, bueno, zerbait esan nahi dezue, kontatu prozesua, esan, nola, ez dakit. Zuk ez? Bueno, norbait, nola hitzeiteko publikoki entrenatu behar dezue pixkat, oaindik gazteak zeate, baina gara hartu behar da. Eta gaina emakume bezala hartu behar dezu, eta esan, hemen, probatu, zuk probatu zerbait ezatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oianai? Ulertzen, eskera, indarra ematen du, bale. Eskerrik asko Oianai, gure irakasleai animatu bintula hemen sartzea, eta asko gustatu zaigu eta asko gozatu dugu. Eskerrik asko behai. Ez dizuen nola, norbaitek nahi du probatu bere hau txabola ozen entzutea jende multzo baten aurrean? Ez dizu probatu nahi, bueno, urren urterako, ez dizu probatu nahi, zuk ere ez dizu probatu. Hau, oian, buk trailerrak egiteaz gain, atera noa baitea hauek, takizu, garrasi bat botatzea, entzuteko beraien barru, bale. Oso ondo, Unai, zuk zerbait esan nahi duzu? Zuk garrasi igual ez egin, Unai? Lehen eta behin, eskerrak, bueno, Eloi Morenok idazle partez, eskerrak eman nahi zuen, porque, bueno, edo zei sortzaile edo gilei ilusio handia ematen die, zerbait idaztea eta hortikan zerbait ateratzea, ez? Azkenean arte, eta bukaera, baizik hasiera. Eta gero, eskerrak eman nahi nioke, bati baita, behari.
eskerrik asko beha, porque hemen liburu honetan hitz egiten da beldurrari buruz. Eta jakin behar da, beldurraren kontrako daukagun herramienta umorea dela. Eta eskertzen da asko, beha, hemen umorea eta zorienta, eta horregatik, kasu honetan, beha, zuzara baita sari duna. Osea, eta bai... Claro, orain ulertzen ditut, porque ezer egin gabe, baina gaina ez dakiz errezan ulertzen, nik esan hartu ahotsa, digo, bueno, mila esker, zube, placer bada. Bueno, esker, negarren hasiko orduan, jetxilla, bale, txalo bero bat. Argazkiak atera dituzue? Bai, dena aterata, eskerrik asko. Bueno, urrengo urtean aurkeztu, bueno, ja guz, urrengo urtean aurkeztu berriz, eta ja hor prestatu, ez dakizu bi hitz esateko, mikroarekin. Nik uste dago ariketa bat, izan beharko lukela ikastetxe guztietan, jendia atera mikrofono batekin, bafleekin, da bere ahotsa entzutea. Hau izango zar, porque da, vibrazio bat, esatuzula. Bueno, ya está, orduan oso ondo, ze pozik, eta orain, gelditzen da, DBH 3-4 multzoko atala, hor ere epaimaiak, aukeratu du, baina finalistak, izan dira, bat baino gehiago. Sari nagusirako, sailkatu diren book trailerrak, DBH 3-4, multzoan. Gu, oitalde baten izena da gu, o ere zan beste zerbait. Hor ere eta ikastola, etzeate gu, bueno, berdin dio, Gurpilak liburuaren book trailerrarekin, hori bai? Bale, hemen daude, bale, ez gara gu. Luman, taldea, Axular Lizeoa, Mina liburuarekin, hemen daude? Bale. Eta Uzturpe ikastolatik, Puf, liburuaren book trailerrarekin. Bai, hemen daude. Orduan, bideoak ikusiko ditugu, bale? Orduan, bideoak jarraian dijoaz, porque tartean ez detelako hitz egiten, badakitelako urrengoa datorrela. Baina egin dezakezuela txalo, porque hortarako tartea badago. Zegin dezu goizo honetan, pues txalo egin, ulertzen. Hau ere, praktikatu inbiar da. Hemen daude, ez dakizu nervio batzuk, inbiar diala, berotu. Orduan gaur, ingo ez du ondo. Venga, bideo aurrean. Gurpila, gure bideak lotzen dituzen lokarriak, etengabe birakari, geratuko aldira. Gure bideak elkartuz, aldatuz eta moldatuz. Gurpilo guztiak ez omen dira berdina, baina denak biratzen dute. Edo gutxienez, biratu beharko lukete. Etenik gabe, jirabiran. Noizbait geldituko aldira. Furgoneta bat, barnean zu. Hainbat jirabira zure barnean. Ate amaigabea ipar, gizon urdinak nire gai. Heldu gara etxe gordinaren atarira, ametxe gaiztuen hasirara, ostasunera. Ate berriak ireki dira, baina aspalditik itxi zituzten esperantzaren ateak. Kristaldun atetik autoko atera. Ni, Ginean sortu nintzen. Laguntza, aita, laguntza! Baina ez Ginea Bisau, ez Ekuatore Ginean. Ibrahima, maitia, zer duzu? Ama, ez nago ondo. Bada beste Ginea bat. Ni Libiara joan behar naiz. Libiara zertara? Nire nahiaren bila. Konakri duena ere guretzat. Besoak erortzen baldin bazaizkizu, fusilak hitz egingo du. Mesedez, nire nahi ikusi duzu? Ez dut ikusi. Zuk maitasun pixkat behar duzu, Ibrahima. Zer dokrena? Gozea edo mina. Hau ez da zuen lekua? Aljasan. Ordaintzen ez baduzu, akatu egingo zaitugu. Ibrahima, zuk bilatzen duzuna ez duzu sekula aurkituko. Egun batean, zuek denak hilko zaituztegu. Ibrahima, nolakoa da mina? Ez itzuli ona. Polizia! Hau ez da zuen lekua. Kanpora hemendik. Ibrahima, zu mamuekin borrokan ari zara. Hau ez da zuen lekua? Ordaintzen ez baduzu, akatu egingo zaitugu. Zer dokrena? Ibrahima, zuk bilatzen duzuna ez duzu sekula aurkituko. Egun batean, zuek denak hilko zaituztegu. Polizia! Ibrahima, zuk ordaintzen ez baduzu, akatu egingo zaitugu. Ibrahima, zuk bilatzen duzuna hau ez da zuen lekua?
Ni Ibrahima naiz. Eta hau da nire bizitza. Zer pentsatu nuen ikusi nuen lehen kategoriaz? Noiz hasi nintzen ispiluari iritzia eskatzen? Noiz hasi zen gerra hura? Nola jakin sabeleko kilimak tximeletenak ala erleenak ziren? Zergatik ez duenaren zapata sentitu. Antzeztutako zorionaren zineman nola gaudegu? Nola erantzun fokoak? Nola makillaje denak kendu? Laguntza eskatzen dakigu, ala egoa dugu sostengu. Arrainak musuman nahi badu, nola adierazten du? Noiz Pride irakuliko dut ongi? A ber, ez dezu euki deja vu bat, ulertzen? Ez que bi aldiz ikusi da bideo hau, Norbait bazan pentsatzen, nik esango nuke, hori, koma bezuena, klaro, ulertzen, porque ikusi dugu lehenak iguale. Orduan, eta DBH3 multzoan, paimaiak erabaki du, sari nagusia ematea, Uzturpe ikastolako, Uzturpe taldearen zat. Osea, puf, liburuaren booktrailerra. Que fuerte, Orduan. Ja, a ber, zezango izuet, Igo, Amaia Lucia, Maria Jose, Igo berriz. A ber, jendeak, claro, Igo. A ber, norbait bali badago, baina hauek egon dira. Claro, eske gauza bat da publikoaren bozka eta bestea da epaimaia. Ez daude lotuta. Eta orduan, hauek lortu dute publikoaren bozka gehien, baina epaimaiak ulertzen, horregatik. Bi aldiz. Osa, orain dakazute, a ber, nik uste eskolatik porrak eman, porque joan behar dute escape room batetara, ulertzen. Joan behar dute txango batetara. Joan behar dute liburuak erostea, leheno irurenda errogeita, jazta, eman aprobatuta, eta jazta. Bueno, esango izuet, irakurriko dut, epaimaiak zergatik saritu duen, book trailer hau, bai. Epaimaiaren iritziz, proposamen ezberdina, ausarta eta originala da. Laburra eta bizia da eta irakurtzeko gogoa pizten du. Book trailer bat egiteko liburu zaila bada ere. Ez, baina ondo erronkak dirari. Bueno, orduan, book trailer bat egiteko liburu erresa ez bada ere, guazen positibotik, erresa ez bada ere. Bikain asmatu dute liburuaren mamia modu sotilean isladatzen. Bertatik, aukeratu dituzten galderei lotutako estena bikainak sortu dituzte. Claro, ikusten da lanketa handia egin dutela, eta aipatu berriro ere interpretazio maila hori. Ezerrekin dena ikustezan, ulertzen? Oso ondo. Orduan, bueno, saria banatuko izue, eske hau ja da. Alaia Martínez, ulertzen, Alaia, itorri honera. Bueno, bai, horiek dira, horiek eta txango aventura, ulertzen. Orduan, orain, bi diploma, Eta, mikrofon hartuko dut, porque igual zerbait esan nahi dute. Hau, argazkiak eta zua izan antolatzen, ondo,
Ondo, maja idazlearen, besarkada gutxua bere eskutetik. Bueno, orduan, zerbait gehiago kontatu nahi diguzuen? Nuna irakaslea, hauek ere, hurrengo urterako, probatu behintzat egin. Probatzen, entzuteko zuen, ja, bale, esango dezu, bai, hori ningo de tontakeri hori. Ez dezu, ja, zerbait, hola... Bale, pixkanaka, zuek urrengo urterako zuek. Baina Amaiak ingo dut, pues, ya está. Liburua izan zaila, baina asko gustatu zaigu. Eta iruditu zaigu bere tekstuak edo liburua zeukan tekstua modu oso ezberdin eta interpretatzea zehola. Eta guk modu honta interpretatu dugu, eta asko gustatu zaigu. Iruditu zaigu guk interpretatu dugu modua, zala bakarra, eta bakoitzak nahi duen bezala interpretatuko da. Ze ondo, horrela! Ez ditut behartuko noski, Alaia, zuk zerbait esan nahi badiezu? Eskerrik asko nire aldetik ere, denei, etorri diren guztiei, PUF proposatu zutenei, eta finalista ziren guztiei ere, eta parte hartu duten guztiei ere, zorionak eta eskerrik asko, uste dut oso lan politak izan direla denak ere, eta mamitxua gainera. Eta zuei bereziki, olako mimoz eta begirunez lan egiteagatik, eta zuen begirada eranzteagatik liburuari, bihotzez eskerrik asko, ilusioa handia egin digu bai udaneri eta bai biloi, eta liburuaren jiran ibili diren pertsona guztiei. Orduan, hoxe, galderak egiten jarraitzeko, batzutan erantzunak nire ustez behintzat ez direlako hain garrantzitsua, baina galdetzea bai, eta zesanik ez, galderak elkarrekin konpartitzea, eta besteen erantzunak ere entzunalizatea. Beraz, eskerrik asko, eta txalo bero bat, zuentzako berriz ere, eta behar dutzera. Eskerrik asko, Alaia, eta, bueno, Amaia, Lucia, Maria Jose, jazta argazkia egina dago, da dakazue, jetxi, bakoitzan ere zuen lekuta. Ez ikusten, hortik oso ondo. Osa, aukera donian, aukeratu inberko da. Jazta, hau, ez da nik beharrik. Bueno, jazta, badijoa, orain, epaimaiaren saria norbanakoen kategorian. Ikastetxekin egon gara, baina orain aukeratu diran, ez guztien artean, hau da azken saria, bai. 32 parte hartzaile. Hau da, inoiz ez du hainbeste jendek parte hartu norbanako kategori honetan. Orduan, hau da, posteko arrazoi, txalo bat emateko, igual. Ja, bale. Bale, ulertu dezaket, ez zuela, bueno, hasieran ja grafia egin du, baina ja, bale, ez txalotu, orduan, baina importantea da datoa. Bale, eta epaimaiak horietako bat zaritu nahi izan du. Bideoa ikusiko dugu? Nor da? Mezu bat. Zergatik. Sekretuak, gezurrak. Bizitza ondatuko dizut. Ezin zara betiko ezkutatu. Ezin dut gehiago. Egia ezkutuan egon da orain arte, baina orrialde bakoitzarekin argitara aterako da. Zure zain dago, jada eskugarri liburu denda guztietan. Bueno, orain, saria, Nerea emango du, orduan igual esango dugu, foru aldundiko ordezkariak, eta irabazleak hemen daude, igo daitezela, bai, hemen daude, bale, Ikran eta Paola! Bueno, a ver, eta orain Nerea, igoko da, zuentzako ere, saria, itxo ere, zuen saria ere esan imarko da, zuen jakiteko. E-Raider
maja. Bale, zer dagoen hor barruan esango dugu. Osa, hor barruan ez dakit hor dagoen, baina, bueno, bai, saria irakurriko dut hor dago. Bale, bai, eta hor dago, eta hor duen, bai, nire aski ez dizut ondo esan. Bai, ez, nire, tori, hau emane, bai, eskik, no pasa, ez da, vamos, ya está, txa. Eta horrela da, ya da, como hombre, sobrecito, horrela, bale. Orduan, claro, E-Raider, bat? Pues Raider, irakurri, ez dakit oso ondo zer dan, bale? Da, tabletu bat irakurtzeko, no? Claro, claro, zesan deu, jaio zeatela 2000 urtetik, ni ez, ni, bueno, pues E-Raider, bat? Oain, hauskatu oso ondo itet, E-Raider. Zer denez jakiteko, nahiko ondo, bale. Blogger bat izateko zet txikia, eta 150 euroko bono bat, liburu eta diskotan gastatzeko, bale. Orduan, bueno, zerbait esan nahi diguzue? Probatu, volumena eman. Oso pozik gaudela parte hartzagatik eta irabazteagatik. Eta eskerrak nahi diogu esan gure irakasleak bultzatu indigu parte hartzeko. Eta ebaita liburu gaztea elkarteai. Elkarte hau sortzagatik eta book trailer bat egiteko aukera amateagatik. Eta eskerrik asko. Eta ondo pasa dezue Asko. Bai. Txoin, ez gau importante esan. Ondo pasa dezue egiten? Asko. Osa, divertigarria da guzti, zulertzen, porque egin behar da planifikatu, ez dena horrela. Bale, nire, azuk zerbait esan nahi diezu? Ja, ez ulertzei zut, baina, bueno, pues... Bueno, tokatzen da, ez? Eskerrak ematearekin... Zorionak sariagatik, irakurtzen jarraitu eta book trailera pila gustatu zait, niri ere irakurtzeko nahi hori ere piztu dit, beraz, zorionak jarraitu, horrela, eta eskerrik asko, bea, eskerrik asko. Bueno, zuei denek. A ber, eske itxoire, eske... Eta ahotxe horiek, osea, nola... Hor dago, ez dakit nola deitzen dan, baina dago gauza bat iten dela xuxurlatu bezala, nola ditzen zai horri, IMFC, fin, fanfun, bueno, ez dakit, ulertzen, zuek bakizu ezerta zain nahi zen. Horrela hitz egiten dala, ez da, momentu batean, nola, ez da erresa, tarrek, zuk esatzen dizun bezala, sortzen du hor, como, nola zan, ez da etorriko. Bueno, ez dakit. Sekretua. Bueno, ya está. Orduan, mil esker, bainereari, bueno, a ver, txoin. Jo, honek amorro asko ematen dit, baina bizenak ez dakizkito laburuz. Iker eta Paola, orduan, mil esker, erea, eta jetxi... Bueno, nahi badezue, gelditu nahi badezue hemen. Hemen gera zaitezkete, ulertzen, bueno, ere gehiago. Bueno, ya está, argazkia, bai. Bueno, orduan, iritsi da, agur esateko gunea, ulertzen. Pena bada. Oain, hemen gaudela, temperatura... Atxegin batean, ez? Ez dizuet esango fresko iteunik, ez teula, porque batzutan ere, oain, freskoarekin, katarroa, gaude ondo, bukatu da, hau, oain atea beharko dezue urrea, ez dakigula ez erriteu, baina labe antzeko temperatura batean, bueno, orduan bukatu da, eta ikusi dezu ez unkigarria den, emozionantea book trailerren mundu hau, eta iten duenaren zat, porque ulertzen da, hor planifikatu, hemen ikusten ditugu minutu bateko emaitzak, baino zenba denbora hau egiteko, norbaitek esan dezake hortik eskualtza gabe, zenbat, azte bete? Gehiago? Hortxe. Baina, aztentzeatenetik pentsatzen, irakasleak esan gute azte bete, ja, klaro, ni urren urtera. Orduan denboraz, ametxek ere bakarrik egin dula, zenbat? Bueno, liburua irakurri, pentsatu, gidoia egin, berdin ez erantzun, ni itzeiteko da. Orduan, denbora behar dala, hoi da, jazta, denbora behar dala. Eta ondo pasatzen dala. Orduan, urrengo urtean parte hartu, bai? Bueno, DBH lauen daudenak ez, ulertzen.
nik badakit zaudetela pentsatzen, errepikatu egingo dut berriro book trailerran parte hartzeko. Porque da zerbait oso ez egin, bale? Ateako dugu, book trailer batxirako igual egin daiteke, ez? Baina ez errepikatu book trailerraren gatik, bai. Baina beste guztiak parte hartu hurren urtean, streaming, astuta guztiz, streaming, astuta, ulertzen, hau beti gertatzen zait. Orduan, bueno, zuek ere parte hartu, ulertzen, zaudete adintarte horretan, parte hartu. Ondo, informazio guztia laizter egongo daia webgunean, ez? Gazteare, liburu gazte webgun horretan, udaran, norbaitek, bukatu da, guain zei gelditzen zate. Ez dakazue proposamenik, ez dakazue irakaslerik? Gauza kontatuko izuet, udaran irakurri dezakezue! Irakaslerik gabe! Inorrek behartu gabe! Ulertzen, zuri gogoa ematen dizulako, zatu, irakurringo dut! Hau egin daiteke, orduan, norbaitek irakurri nahiko balu, Galtzagorrik egiten ditu proposamen batzuk, ikusten? Hemen dazkazue, hor daude, baina esango izuet, medium eta aurpegiak. Bueno, ala ere, dira ere datorren urterako proposamenak, ez? Irakurri dezakezue, ez que bida, honekin flipatu ingo zuen, irakurri dezakezue, oitako bat zuen, bueno, nahi dezuena, hortik. Udaran, hola, eta gero kurtsoa azten danean, berriro irakurri book trailerra egiteko, Hau egin daiteke, 2 aldiz irakurri. Mateu, tontakeri bat, oso interesgarria, porque bigarren irakurketa horretan, book trailerrako ideiak. Bueno, orduan nortxe dazkazu, mediun eta aurpegiak, eta euri eta ateri, eta utzi kontatzen. Bueno, idazleak eta, esan ditzazket, baina nik uste ja jendea, orduan irakurri, hor daude, hemen daude, gerturatu zaitezkete, son jende interesgarria, denetari dago, eta jazta, orduan. Baina, ospakizun honekin amaitzeko egingo deguna. Igoko dira honean. Finalistak, albertzen gelditu zeatena, como... Oiek dira finalistak, oso importanteak dira. Orduan, igotze zeate onera diploma badago zuen. Ez zenuten, eskuotxi jungo zinatela? Ez, diploma badago. Orduan, etorri, eta, bueno, uste zerbait gehiago ere bai, jun etortzen, finalistak. Irabazleak ez jun oraindik gero, baina finalistak, igonea, lekua dago, jun hemen kokatzen, ulertzen, jakingo bazen dute bezala, nola egiten da hau, kokatu hor, argazki bat aterako dizuete, nik hartuko mikroa bada espada. Bai, jun, igual behar dira bilara, hola, bai, batzuk lurrean, egin, ja, barkatu, egin hola pixkat anarkikoa, bai, batzuk hemen, bilara bezala, lurrean, ez? Bai, porque bestela, sartu, ja, nik idatu gait. Pasa aurrera, denak itxoin, Itxoin, a ver, ezin da, jende honek espazio... Bai, bale, hori uste nun gero bukaeran, como bi argazki bezala. Bai, oso ondo. Denak ja orduan, bueno, a ver, hola, ondo. Desmontatu pixkat, pixkat ulertzen, hori da momentua, egon hor, bale. Orain, zuek argazkiateako izue, oso ondo. Bale, eta diplomak eta hori... Bai, porque esan dizuet, zerbait eman behar nizuela, eta ez dakit zer ez dakat, orduan. Bale, hor daude, bale, zuentzako gauzak. Ezkerrik asko, idoia, igual hau nik ere lotuta euki behar nun. Bale, zuk banatzen diezu orduan. Ikusten ari zarete, da diploma eta liburuak, hau entzuneten espero, Epikoak, ekipoak, epikoak, oso ondo. Hor, beste taldea, naizela gogoratzen, egila zan. Denako, ez, zuek hartu dezue ja zuena.
Bale, oza, denak, ez dago inor pentsat. Eta orain igo denak, ulertzen, finalistak, irazleak, gonbidatuak, museoan, esposizioan daudenak, irakasleak, denak, etorri denak. Todo el mundo, venga, argazkirako. Bai, etorri, jazta, denak, claro. A ver, denak, nahi duen guztiak, ulertzen, inor ez dugu behartuko. Todo el mundo, todo el que quiera que suba, holaxe, venga. Hemen ere, oza, mesedez, sartu, oza, jarri hemen, bai, hortxe, atea, argazkilariak konponduko dira, ulertzen, zuek hau ere argi euki. Argazkiak atera behar duna, pues moldatuko da, baina nuna de gonbidatuak. Osa, gonbidatuak zanuen, sari emailak jazta ikusten ditut. Bale, eta zuek zaigoko. Bale, oso ondo. Zuek ez, bale. Ni igual, denetan guztitan ez, baina baten, ui ama. Barkatu. Toma jaske, ai, bueno, ni ere, ametxetala, ni ere, txonke lastrokanteritis, eta ez dakizu, ez dazkago badin berdinak, ematen du, ez? Ni DBH 3. Zulau. Bale, ai, ernese polita dena. Ametx, kontu, zaindu, Norbait geratu da zerbait esateko goguarekin? Kejaren bat, eskerren bat, aprobetxatu, ez dezue denbora guztian eukiko mikro bat nahi dezutena esateko, Bueno, ez dute baloratzen oraindik. Oso, no, ya está, igual asanin behar da. Bueno, hau amaitu da, urrengo urtera arte, streaming, ya está, de streaming, claro, porque ez dira horregongo.